Kaixo, ongi etorria. Ekuazio linealen sistema bat hau, orduan lehenengo egin beharko duguna da ahal den gehiena sinplifikatu. Hartuko dut ekuazio hau. Eta parentesirik ez duenez, lehenengo izendatzailea kenduko dut. Jartzen dut hemen bat eta bat, eta MKT zein da? 5, ezta? Orduan, MKT multiplo komun txikiena 5 baldin bada, egiten dugu. 5 batekin bideratu behar dugu, orduan goikoak ere batekin, ez dugu beraz aldatzen, ken zer egin behar dugu? Bider 5, ezta? Goikoa ere bider 5, berdin, egiten dugu bider 5, goikoa ere bider 5. Eta x eta y ezkerran uzten badugu, eta minus 10 eskubira pasa, minus 5 gehi 10, 5 da. Orduan, hau jarriko dugu sinplifikatuta hemen. X gehi berdin 5. Eta orain, honekin goaz. Zer egin behar du lehenengo? Parentesia kendu. Banatze egin da, ezta? Orduan geldituko litzake horrela. X zati 3 gehi bi ken bi. Berdin i gehi bat. Orain, hurrengo pausoa da, denei izendatzailea jarri bat, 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 eta MKT hemen 3 da, beraz, egiten dugu 3, 3 izateko bider bat. Orduan, bider bat, eh? Gogoratu, multiplo komun txikiena 3 dela, bider bat. Berdin uzten dugu. Zein dugu? Bider 3. Ba, izendatzailea ere bider 3. Hau ere bider 3. Hau bider 3, eta hau bider 3. Eramaten ditugu ezkerretara hizkiak dituztenak, ixa eta 6 ken hiru i da hiru i, eta hemen dugu 3, eta hemen dugu ken 6. Eramaten badugu horrea, plus 6, horrela izango litzateke 9. Hau jarriko dut hemen. Gogoratu sistema ebazteko metodo bat erabili aurretik horrela utzi behar ditugula, eh? Eixa, i zenbakia, ixa, i zenbakia. Orain bai, erabili behar dugu metodo bat. Ta aspaldian erabili ez dugun metodo bat erabiliko dut, berdintze metodoa. Bietan, hizki berdina isolatuko dut, bakanduko dut. Ixa. Orduan, i pasatuko dut eskubitara. Eta hemen ere bai, pasatuko dut eskubitara. Aldagai berdina isolatu dudanez, horrek esan nahi du hau eta hau berdinak direla. Orain egingo dudana izango da, jarri bost ken i dela berdin bederatzi ken hiru i. Orduan egingo dudana da, iak alde batera eraman, orduan geldituko litzake ken i gehi hiru i, eta i gabeak eskubitara, bederatzi ken bost. Hau bi da, hau lau da, beraz lau zati bi, bi. Aurkitu dugu, i berdin bi. Orain falta zaigu ixa jakitea. Joango gara adibidez honera, errexena dela, ezta? Edo horrea, berdin du, baina honea erresago delako. Ixa berdin, bost ken ata zaiguna, bi. Beraz, ixa gelditu zaigu hiru. Zein da soluzioa? Izango litzateke ixa berdin 3 eta i berdin bi, edo, nahi bada, jarri daiteke ze puntutan elkartzen den, 3, bi puntuan. Eta horrela bukatuko genuke. Beste bat arte, agur!